Aurre ikusita zegoen bezala, Jokin Bildarratz, Iñaki Goioaga eta Tontxu Rodriguez senatari autonomiko izendatu ditu Legebiltzarrak. Bildarratz Sorron jauna, Goioaga Llano jauna eta Rodriguez Esquerdo jauna. Bildarratzen hautagaitza Eusko Alderdi Jeltzaleak babestu du, Iñaki Goioagarena EH Bilduk eta Tontxu Rodriguezena PSek eta Eusko Alderdi Jeltzaleko 3 legebiltzarkidek. Iñaki Goioagaren hautagaitza dela eta Alderdi Popularrak eta UPyDek protesta egin dute. Alderdi Popularrak sentsibilitate falta egotzi dio EH Bilduri. Es una ofensa a lo vasco y a los vascos, porque no queremos sentirnos representados, no nos sentimos representados y no nos representan tipos como Goioaga. Su propuesta será muy legal, pero es una indecencia. UPyDek ireintzat jo du Goioagaren izendapena. Que es un insulto al común de los ciudadanos, que es un insulto a la sociedad democrática y en concreto que es un insulto especialmente a las víctimas del terrorismo. PPek eta UPyDek ez dute parte hartu senatarien bozketan, ganberatik alde egin dute protesta gisa. Alderdi sozialistak gutxieneko adostasuna bilatzeko ahalegina egingo du astean zehar. Que se constituya la ponencia con el acuerdo básico y el compromiso de todos de participar. Lantaldea eratzea eta denek parte hartzea, hori besterik ez du eskatuko PSek. Baina Carmelo Barriok Alderdi Popularraren baldintza bat ezarri du aurretik. Pero bueno, ahora tiene la palabra Bildu para decir si condena o no el terrorismo. EH Bilduk ez badu salatzen etaren indarkeria, PPek ez du lantaldearen alde bozkatuko. Hala ere azkenean lantaldea eratzen badute, Barriok ez du baztertu PPek ere parte hartzea. Puntu hau datorren astera arte atzeratu da eta beste puntu bat ere datorren astean bozkatu beharko dute berriro, gaurkoan 2 aldiz berdinketa egon eta gero. Alderdi Popularrak proposamena aurkeztu du Legebiltzarrak eta desegitea eskatzeko. EH Bilduren zilegitasun demokratikoa jarri du eztabaidan Quirogak. Por muchos votos que ganen, porque 17 millones tuvo nada más y nada menos que Hitler. Proposamen hori ez da aurrera atera eta jeltzaleen osoko zuzenketa bozkatu da gero. Etak erabaki hori hartua baldin badauka, deseiteko erabakia alegia, horri bide eman behar zaiola. Eta bakoitza dauka bere erantzunkizuna. Kasuan, Espainiako gobernuak, edo kasuan ere baita ere Frantziako gobernuak. Jeltzaleen 27 botoak alde, eta bestetik PSE, PP eta UPDren 27ak kontra. EH Bildu abstenitu eginda, bere osoko zuzenketa erretiratu eta gaiaren inguruko osoko bilkura monografikoa eskatu ondoren. Ez da ekimen bat, bake eta normalizazio politikoan aurrera egiteko. Euskal Herria Bildu akusatu, epaitu eta zigortzeko baino. Legebiltzarrak UPDren osoko zuzenketa ere atzera bota du. Gorka Maneirok fiskaltzari eskatu dio Amaiur, Bildu eta EH Bilduren ilegalizazioa abiatzeko. Adierazi du talde horiek etaren indarkeria salatu ez dutenez, ez dutela betetzen alderdien legea.